Formakuntzara apur bat bide bitatik heldu gara. Alde batetik nik esan dut apurtxoet nire bide pertsonala, baina beste alde batetik esan beharko litzateke 2.0 tresnatan eta formakuntzan eta lan handia egindala institutotik aurreko urteetan ere bai. Hor informatika eta IKT arduradunak formakuntza saioak eman ditu eta irakasle gehienak, danak ez badira ere, agian, irakasle gehienak formakuntza nahiko garrantzitsua hartu dabe olako tresnerietan, Google aplikazioetan, eta lehen esan dodazan Google Maps edo Site edo Glosterrak zelan egin, institutoko hainbat elementu administratibo edo datu zelan sartu zarean, inika bere badaukagu, zaintza ere ja modu digitalean egiten dira edo behintzet horren informazioa era digitalizatuan dago. Orduan, nolabait bi bidetatik heldu gara proiektu horretara. Eta proiektuak ere arlo biak ditu. Alde batetik aurkeztu gendunean, aurreko irailan aurkeztu gendun alde pedagogiko eta eduki alde bat, planteatu genituen ikasgai batzuk, tresna digitalen bitartez emotea, edo saiten bitartez, edo blogen bitartez, eta ia emanaldi edo gai guztitik 80% edo era horretan eusgarri digitalean emotea, eta beste alde batetik, ikasgai osoak eta baita ere banakako ikasgaiak edo proiektuak eusgarri digitalean edo produkzio digitala. Hori edukiaren aldetik eta prozeduren aldetik. Eta beste alde batetik planteatu gendun baita ere jarraitzea irakasleen formakuntzarekin urtengorako, bigarren urterako areagotzeko horrelako tresnak eta horrelako erabilerak, geroago eta ikasgai gehiago sortzeko era horretara. Egia esan, hasi ginenean proiektu honetan, lehenengo gauza izan zen, olako diagnosis bat ikusteko nola zegoen gure zentroa. Orduan, diagnosi hori egin ondoren, konturatu ginen jendea guk pentsatzen genuen baino gehiago erabiltzen zituztela baliabide digitalak. Beraz, naiz eta batzuetan ez erakutsi digital moduan egiten duguna egiten dira, gauzak egiten dira. Eta orduan, alde horretatik nik esango nuke, batez ere irakasleen formakuntza oso interesgarria edo oso beharrezkoa izan dela, eta gero batez ere irakasle batzuek gehienek erabiltzen dutela baliabide digitalak bere lana aurrera eramateko. Orduan, nik uste dut, ez dakit, baliabide gehiagoekin edo formakuntza eta gauza gehiagorekin sarezkuntza proiektua aurrera eramatea errezagoa izango dela. Eta hirugarren aldea izango litzateke apurtxo bat baliabideak eta behar duguna hori guztia garatzeko. Lehenengo eta bigarren mailatan daukaguz 2.0 ordenagailuak, baina guk beste ikastetxe batzuen moduan eukiko ditugu beraien arazoak. Ez direla konektatzen, astiro dabizela, ez dagoela indar nahikorik konektatzeko sarera, eta orduan urten ibili gara apurtxo bat hori lantzen. Saiatu gara frogak egiten,
sarearen barruan ia konektibidadea arindu alden, baita ere ordenagailuen pantailak eta antolakuntza berregiten, denok ikasle guztiok eduki dezaten apurtxo bet argazki edo baliabide bardinak eta arintasuna hobetzeko, eta baita ere konektibidadearen aldetik obra txiki batzuk edo sarean zein lerro desberdinak edo ari desberdinak ditugu konektatzeko. Suposatzen da proiektu honen helburu nagusia gelak digitalizatzea dela. Eta horretarako tresnak eukitzeaz gain, behar dugu konexioa, interneteko konexioa ona eukitzea. Konektibitatea hobetu behar da, ze bestela ez dago modurik. Eta horren ondorioz, gertatzen dena da batzuetan irakasleek atzera botatzen dutela eta ez dutela aurrera joan nahi, ikusten dutelako denbora pilo bat galtzen dutela gauzak aurrera eramateko, eta orduan nik uste dute hori dela agian ez dakit helburu nagusiena, baina bai oso importantea. Gero bestalde batetik ikusten dugu lehenengo eta bigarren DBH Eskola 2.0ko miniportatiak erabiltzen direla, eta naiz eta arazoak eduki, saiatzen ari gara, moldatzen, egokitzen, eta batez ere baliogarriak izateko. Baina, gertatzen dena da, 3. eta 4. DBH-en hori ez daukagula, eta behar ditugu tresnak edo ez dakigu zelan deitu jarraitzeko. Bestela mozten da prozesua eta ez dauka zentzurik.